Hasteko modun bagaude. Bai. Ongi etorri gaurko Gobernu Kontseiluaren osteko agerraldira. Ohikoa den bezala Gobernu Kontseiluan hartutako erabakien berri emango dizuet eta bestelako gaien berri ere azpimarragarriak iruditzen zaizkizuenak. Gaurkoan 3 gai dira azaldu nahi ditudanak hemen. Alde batetik fiskalitate berdea, bestetik bertako sagarrondoa landatzeko diru laguntzak eta hirugarrenik gizarte politikako baliabideetako egoera COVID-19 dagokionez. Lehenengo gaiari eutsiz, fiskalitate berdearen arloan aurrera pausoak eman ditugu, hain zuzen ere eguzki panelentzako kenkariak onartu ditugu Gobernu Kontseiluan. Ogasunaren arloan kokatzen da erabaki hau, eta Gipuzkoako Foru Aldundiak kenkari berri bat jarriko du martxan, PFS-aren bidez baldin eta berau batzar nagusietan onartzen baldin bada. Gobernu Kontseiluak argi berdea eman dio, onartu egin du kenkari hau. Zehazki, ohiko etxe bizitzak eguzki energiarekin hornitzeko egindako inbertsioak dira lagunduko direnak fiskalitatearen bidez, energia berriztagarriak sustatu eta klima aldaketari aurre egiteko. Nola edo zer da laguntzen deguna fiskalitatearen bidez? Alde batetik erosketa zuzena, alegia eguzki panelen erosketa zuzena, eta bigarrenik autokonsumoa sustatzeko entitateetan inbertsioa egitea. Bi lerro horiek dira lagunduko ditugunak kenkarien bidez. Nola aplikatuko dan kenkaria? PFS-ean 15% itzuliko zaie, 15%ko kenkaria egingo zaie, muga 3.000 eurokoa izanik. Eta hau, jakina kuota nahikoa ez balin bada urtebeten, 4 urtean egin daiteke kenkari hori 3.000 euroko mugara iritsi bitartean. Zergatik hartzen du Gipuzkoako Foru Aldundiak erabaki hau, alegia zergatik fiskalitate berdea? Diputatu nagusiak politika orokorreko plenoan aipatu zuen legealdi honen amaieran eta etorkizunari begira 3 lanildo geneuzkala batipat lantzeko, alde batetik gizarte politikak, bestetik ekonomia sustapena eta enplegua, eta hirugarrena klima aldaketa. Horiek zirela etorkizuneko erronka nagusiak. Klima aldaketa beraz erronka nagusietakoa da, mehatxu existentziala delako eta horri aurre egiteko baliabideak onartu beharrean gaudelako. Gaur egungo bizitza, ezagutzen dugun bezala, jokoan dagoelako etorkizunari begira. Hala ulertzen dugu guk. Aipatu etorkizuna eraikiz egitasmoaren barruan, naturklima egitasmoa abian dela, klima aldaketak dakartzan mehatxuei aurre egiteko, eta ekarri ditzakeen aukerak ere baliatzeko edo esplotatzeko helburu duelarik. Aipatu kenkari berde hauek direla eta Euskadiko 3 maila instituzionalak daudela buru belarri horretan lanean, Eusko Jaurlaritza alde batetik eberen bitartez, Gipuzkoako Foru Aldundia eta udalak diru laguntzak emanez. Fiskalitate berdean beraz kokatzen ditugu kenkari hauek. Bigarren gaia, Gobernu Kontseiluan jorratu duguna, oraingoan onartu duguna da diru laguntza zuzenak ematea bertako sagarrondoak landatzeko, bertako sagordo naturala ekoizten laguntzeko hain zuzen ere. 2022ko deialdia da onartu dena, 325.000 euroko zuzkidura izango du diru laguntza deialdi honek, aurreko urtea baino 30.000 euro gehiago. Xehetasun guztiak Gipuzkoako aldizkari ofizialean izango dituzue. Badakizue sagardoa dela bertako produktu nagusietako bat, txakolinarekin eta gaztearekin batera, eta beraz garrantzia handia ematen dio Gipuzkoako Foru Aldundiak. 2016tik lanean hasita gaude ikusi zalako orduan tokiko sagarra ia desagertuta zegoela, sekulako gabezia geneukala eta beraz ekoizleek ezin zutela bertako sagarra erabili eta ordutik diruz laguntzen ari gera bertako sagorrondoak landatzeko. Helburua litzateke legealdiaren amaieran tokiko sagarraz hornitzeko gertu izatea. Bertako sagarrez hornitzetik gertu izatea. Hori litzateke helburua legealdi honetan.
Lehengo urtean adibidez 17,2 hektarea landatu ziren bertako sagarrondoz. Aldundiak zergatik egiten ditu inbertsioak alor honetan, guretzako bere biziko garrantzia duelako lehen sektoreak indartsu behar du izan, eta gainera momentu honetan ere ikusi da kalitatezko elikagaiak eta lehengaiak garrantzitsuak direla gure lurraldearentzat. Hirugarren puntua, gaurko gobernu kontseiluan jorratu duguna, ohikoa den bezala gizarte politiketako partea COVID-19 dagokionez, adinekoen egoitzetan momentu honetan 161 positiboa aktibo ditugu, pasaden astean baino 104 gutxiago. 17 egoitzatan, aurrekoa baino 9 gutxiagotan. Erreferentzia zentroetan 64 lagun ditugu momentu honetan. Pasaden astetik honako garapena honakoa da, tamalez 2 hildako izan ditugu, 159 sendatu, eta 57 positibo berri. Azaroaren 29tik ona, 39 hildako izan ditugu, guztira pandemia hasieratik 369 lagunek galdu dute bizia COVID-19aren ondorioz, eta azaroaren 29tik ona, 1856 lagun sendatu dira. Langileen arloan 84 positibo ditugu momentu honetan, pasaden astean baino 41 gutxiago. Eta 28 egoitzatan ditugu kasu aktiboak. Diagnosi probak egiten jarraitzen dugu noski, hori baita gaixotasuna atzemateko modu eraginkorrena. Azken astean 2018 PCR proba egin ditugu, bataz beste 288 proba egunean, eta abendutik ona 40.588 proba egin ditu Gipuzkoako Foru Aldundiak. Horiek beraz, gaurko gobernu kontseiluan aipatutako gai nagusiak. Jarraian gazteleraz laburpena egingo dut, un breve resumen en castellano de los temas que hemos abordado en el Consejo de Gobierno. En primer lugar, la fiscalidad verde. En segundo lugar, la convocatoria de ayudas para plantación de manzano autóctono. Y en tercer lugar, el parte de las residencias de Guipúzcoa. Guipúzcoa activa la fiscalidad verde para fomentar la producción de energía sostenible con placas solares. Vamos a establecer, si todo va bien y si así lo deciden las Juntas Generales de Guipúzcoa, puesto que en Consejo de Gobierno ya se ha dado luz verde, una deducción del 15% en el IRPF con un límite de 3.000 euros para, en primer lugar, impulsar la compra de paneles o, en segundo lugar, la inversión en entidades que vayan a producir energía local, energía solar. La medida, que ya ha sido aprobada en el Consejo de Gobierno y previsiblemente se aprobará en las Juntas Generales de Guipúzcoa, va a ser un paso importante en la fiscalidad verde. Segundo tema, la convocatoria de ayudas para la plantación de manzano autóctono. Se ha aprobado una convocatoria de ayudas de 325.000 euros para la plantación y al final producir también sidra natural, con 30.000 euros más que el año pasado. El objetivo de la Diputación en esta legislatura es estar cerca de abastecerse de manzana local antes de que finalice esta legislatura, como les decía anteriormente. Llevamos trabajando en ello desde 2016, puesto que la carencia es evidente y, por ejemplo, el año pasado se plantaron 17,2 hectáreas de manzano autóctono. En tercer lugar, el parte de residencias. En este momento, en cuanto a personal residente, tenemos 161 casos positivos activos, 104 menos que la semana pasada. Desde la semana pasada, 2 residentes han fallecido lamentablemente, 149 se han recuperado y se han detectado 47 casos positivos nuevos. En total, desde el 29 de noviembre, 39 personas han fallecido, mientras que 1.856 personas han superado la enfermedad. Seguimos realizando pruebas PCR. La última semana fueron 2.018 pruebas con una media de 288 al día y desde diciembre hemos realizado 40.598 pruebas de PCR. También señalar que en cuanto al personal trabajador de las residencias de personas mayores, en este momento tenemos 94 casos positivos, 41 menos que la semana pasada.
Estos son los temas que queríamos señalar tras el Consejo de Gobierno de hoy. Galderaren bat izango bazenute, erantzuteko prest naukazue. Bai, egunon. Nik ulertu eta eguzki panelak zuzenean erosteko edo horren gaineko zera kenkaria, ez hainbeste inbertsioetan, entitatetan egiten den inbertsioa. Azalduko zenuko pixka bat danok ulertzeko moduen? Bai, lehenengo lan hildo azeuka aipatu dezun bezala, inbertsioak izango lirateke, panel solarrak erosteko, norberaren etxean, ohiko etxe bizitzan, eta bigarrena izango lirateke inbertsioa egiteko, ekoizpena sortzeko, alegia hainbat eta hainbat udaletan ari dira kooperatibak eta sortzen, autokonsumorako entitateak sortzen, eta hortan inbertsioa egitea da kenkari bidez lagunduko degula. Alegia autokonsumorako entitateak sortzen direnean, horietan inbertsioa egitea da lagunduko dena diruz, norberaren etxerako plaka solarrak erosteaz gain. Esaten duzune, inbertsio egitea esan nahi du, horko kide izatea eta autokonsumoko parte izatea, ez da? Hori da, horretan inbertsioa egitea, norberak bertatik konsumitu ahal izateko, edo bestela ere, inbertsio bezala horretan kenkaria egiten zaizu. Baina, berri hori diot, autokonsumurako sortutako kooperatibak izaten dira gehienetan. Udaletan, hainbat udaletan, martxan jarreta daudenak eta jartzen ari dianak. Leheno aipatu dudan bezala, hor, 3 maila instituzionalak daudelako elkarrekin lanean, Jaurlaritza, Gipuzkoako Foru Aldundia eta udalak. Hori da sustatu nahi dena eta fiskalitatearen bidez lagunduko deguna. Markatu ez jakintasuna, baina biak batera doaz, ez da? Erosi behar dazkatu plakak eta gero entitate horietako batean sartu energia hori lortzeko edo bideragarri izateko erosketa. Ez du zertan horrela izan behar, alegia autokonsumorako entitate bat sortzen danean, plakak ez dezu zuk zure etxean bertan euki beharrekan, baizik eta gero hortan sortzen dana zuk zure etxerako erabilgarri izan edo ez, baina bi gauza desberdin dira. Zure etxean plaka solarra jarri ditzakezu, kaso batzutan, baina ez guztietan, baina aldi berean inbertsio bat egin zure herrian sortu delako autokonsumorako kooperatiba bat kasuan eta hor inbertsioa egin zure etxean egitea posible ez delako. Baina autokonsumurako energia sortza litzateke. Eta ez kasutan da posible hauia, kuriosidadez, norren etxean jartzea eta edo ez jarri alizatea, leku aldetikan eta bar? Errazagoa da adibidez, etxe partikularra daukazunean edo baserri bat daukazunean, apartamento bat daukazunean, baino? Leku kontua da gehiago. Leku kontuagatik. Beste galderaren bat? En el caso, claro, son las inversiones, es la inversión de la persona física. Y si haces esa inversión, las deducciones son equivalentes a las de quienes van a instalar en su casa. Sí, es lo mismo. Son dos líneas de desgravaciones, digamos. Por una parte, la instalación o la compra de paneles solares para la instalación en su propio domicilio y segundo, la inversión que se pueda realizar en una entidad que fomenta el autoconsumo y en ese caso sería la inversión con una desgravación del 15% con un límite de 3.000 euros, que se puede desgravar en 4 años si la cuota no da como para hacer una desgravación de 3.000 euros. Se puede ir acumulando en 4 años diferentes. Bestelako galderarik ez badago, agurtzea besterik ez da gelditzen eta eskerrak ematea zuen arretagatik.